Kaixo, dakizuen bezala askotan gertatzen zaigu ariketetan ematen dizkiguten datuak ez daudela nazioarteko sisteman eta badakigu nazioarteko sisteman erabili behar ditugula formula gehienak. Orduan, imaginatu daukagula 81 kilometro orduko abiadura eta nazioarteko sistemako unitatetan adierazi behar dugula. Orduan, unitateak lirateke luzeraren unitatea nazioarteko sisteman metro da, eta denborarena segundu. Beraz, lortu behar duguna da, 81 kilometro orduko hauek metro segundukotara pasa. Horretarako, zenbait pauso egingo ditugu. Lehendabizi, adibidez, saiatuko gara kilometro hauek metrotara pasa. Horretarako, erabiliko dugun bilakaera faktorea hau da. Da kilometro simplifikatzeko izendatzailean eta metroak nolabait agertarazteko zenbakitzailean. Eta gero jartzen dugu haien arteko erlazioa. Kilometro bat, 1000 metro direla. Horrela, kilometroak simplifikatzen dira eta momentu honetan daukagun abiadura litzateke metro orduko. Baina lortu nahi dugu segunduak. Ordu hauek simplifikatu behar ditugu. Izendatzailean daudenez, bilakaera faktorean zenbakitzailean jarriko dugu eta segunduak izendatzailean. Eta gero galdera da, zein dan hauen arteko erlazioa. Badakigu ordu bat 3600 segundu direla. Simplifikatzen dugu eta egingo genuke 81 bider 1000 zati 3600. Eta honek ematen digu 22,5 metro segunduko. Orain, imaginatu dauzkagula 50 RPM. RPM da revoluciones por minuto. Beraz, da bira minutuko. Hau da beste abiadura bat, baina kasu honetan da abiadura angeluarra. Orduan, nazioarteko sisteman, abiadura angeluarra adierazten da, birak erabili beharrean radianak, ziren da angelua, eta denbora lehen esan dugun bezala, segundun. Orduan, bira minutukotik pasa behar dugu radian segundukotara. Nola egingo dugu? Bi pausotan, bira radianetara eta gero minutu segundutara. Bi pausogietan lehendabiziko pausoan birak radianetara pasatzen dugu eta orduan aplikatzen dugun bilakaera faktorea da hau. Bira bat, pi radian direla. Birak simplifikatzen dira eta momentu honetan izango genuke radian minutuko. Orain minutuak segundutara pasatzeko, bider 1 minutu zati 60 segundu. Minutuak simplifikatuz, egingo genuke dauzkaguia radian segunduko, eta egingo genuke 50 bider 2pi zati 60. Honek ematen du 5pi zati 3, normalean pi hauek errespetatzen dira eta uzten dira formulan. Unitateak radian segunduko. Fijatzen baldin bazarete benetan erreza da, da joku bat bezala, da esatea, zer daukat, zenbakitzailean, biderkatu behar dut, izendatzailean jarri behar dut zerbait, eta bilatzen ari naizena zenbakitzailean. Alderantziz, izendatzailean baldin badago, egingo dugun bilakaera faktorean, jarriko dugu unitate hori zenbakitzailean, eta bilatuko dugu unitate berria. Bueno, nik uste erreza dela, eta praktikatzen baldin baduzue ikusiko duzue. Bueno, edozein zalantza baldin badaukazue, galdetu eta erantzungo dizuet. Bestetik, kanalera suskribitu eta ez ahaztu kanpaia aktibatzea. Beste bat arte.